Ikusentzunezko bitxi bat iritsi zait. Perifrastiko egia ene uste apalean, eta trinkotzeko premia duela iruditzen zait. Horretarako, zuen laguntza behar dut. Horra hor, ikusentzunezkoa. Jon auzoko parkean dago. Atzera eta aurrera ibiltzen ari da, triste. Zerbait gogoratu du eta arineketan joaten ari da autora. Ate irekitzen du eta barrura sartzen da. Ispilua dela medio, Marina ikusten du. Marina autorantz etortzen ari da. Joni malko bat jariatzen ari zaio begitik behera. Marina autoaren leihatila ondo-ondotik pasatzen da. Gelditu gabe, aurrerantz joaten ari da. Ausardia zornituago ibiliko balitz, autotik irten eta deitu egingo lioke. Horren ordez, autotik irten da eta ezkutuka jarraitzen ari zaio.